izaskun, azte parajea lan egiteko. Oso ikusgarria da, bai. Eta botateko suak be bai, Eta suak ikusteko, zuk suak hemendik ikusi izan dituzu Ez, edo ni ez? zubitik. Edo zein zubitik. Bueno, zuritik edo hemenaren arlean, bai. Eta atzo abandu ibarran izan altzinen. Azkenean ez, nekatutan eta nintzen, bai, ez. Ikuskizun oso polikia eskaini izan duten atzo. Aposin nago, gure aldetik zikean, ondo geratu zen. Ideia nondik sortu zen, Dr. Deso taldearekin, lan hau egitearena. Euren aldetik, baina, ja banda guztie, Rolling eta CDC, Kiss, danak garen, ja piroteknia, eta orduan uste dut handikoa bea hasi direla erabiltzen. Innovazio aldetik, beti aurrerantza beti oso ez, eta zerbitzu desberdina, produktu desberdina, eta, beti gauza berriak egiten ez. Itziar hemen, Jota Fuego ikusten zaitute lanean. Bai, hemen gaude lanean, gauerako dala preste egoteko, denporaz. Horrentxe zertan ari zara hor kableekin eta? Konektatzen karkasak eta izetara, gero dala ordenadora gaz, direktamente urtetako. Lanean egoteak hemen ez du beldurrik ematen ez da? Honek ez du estandarik egingo ez da? Segurua da? Bai, momentuz dana segurua da, bai. Baina urtatik hemen? Etorri gara zazpiretan, goizeko zazpiretan. Goiz. Bai. Lasai ibilteko gero. Ikusi dut epaimahikoak hemendikan dabiltzana. Bai, gaur goizean, urtero etorten dire, egon batean, eta, gaur etorri dira. Eta horrek urduri jartzen zaitu, ala berdin dizu? Guzti ondo daukazutelako. Gaur arduratu gauz, orduan ikusiko biherra lasaiago baina ibiliko gara. Tutu bakoitzak esan nahi deu figura bat, eta esaten dutu, hauek eta iretzen dira, orduan esaten duzu, hauek direzalakoak, besteak gara doaz, bakoitzak deko ezberdin, formak eta gutxi gora bera ikusten duzu zer egin daiken, zure buruan jartzen duzu eta gero hori. Orduan beti saiatzen gara, hainbat alditan igotzea, ikusteko. Beraz, zu hona etorri pixka bat ikusi eta gutxi gora bera jakin dezakezu zer ikusiko duzun gauean? Gutxi gora bera. 2009an lehen saria irabazi zenuten hemen Bilboko lehiaketan. Bai. Gaur ere zer irabaztera aterako zarete edo? Aderia, ikusiko gu. Zuen beste hiru egun falta dira, ikusiko gu. Oso onak bai beste etxeak eta. Zorte hon. Bale, eskerrik asko.